Azkenien izen dire 5 urte, baina 5 urte oso intensoak, ezta? Heldu nintzen Trumpegaz eta Trumpek lan asko emondozkun, gero pandemiz etorri izan, gero hauteskundiek eta bai. Orain errepasatuko ditugu guzti horiek, baina lehenengo galdera eta ikusi dugu atarikoan ere, hitzetik hortzeran aurkezle ere ibilitakoa zarelako, zuzer horri bertsolari ere izan da. Gero kiniela ere galdetuko dizut, seguru Nueva Yorketik ere jarraitu duzuela, baina hor txikoplak badakizu, ez da, esaten zuela Ameriketara joan nintzen, 5 zentimoren jabe, handik etorren nintzen, zentimorik gabe, ez dakit nik, eta dirua gatik ez dizu galdetuko, noski zetxontan badakigu, gehiegi ere ez diotela inori ordaintzen, baina zerekin joan zinen bai badakigu, eta joan zinen sekulako begietako dirdirarekin, Amaia, eta hori egia da, nik gutxitan, etxe honetan ikusi izan dudan bezala, gogoan dut etorri zinenan esatera, banoa Ameriketara, eta bazenuen aurpegian brillo bat, eta itzuli ere brillo berdinarekin, itzuli altzara. Penaz itzulinaz, baina oso eskertute aukeri eukidotelako hori bizitzeko, zen niretzat amets bat izen da anegotie, eta hori, penie moten dozte, baina, 5 urte izen dire, eta uste dut, aprobetxe dut ezela horrek 5 urtiek. Inglesa majo ikasiko zenuen. Bai, nire semiek ni baino beto, baina bai. Deigarria egiten zaik gainera, ze irratian erentzuten zaitugu tertulian, ez da Euskal Irratiarekin egiten duzuen tertulia horretan Arantxi Padilla eta Neire Zabalekin eta Markeli eskolan ez diotela Markel esaten, nola desberdintzen duzun Markel eta Markel. Bai, beran burue inglesez berbaitzen manien zan Markel eta euskeraz Markel, bai. Eta orduan berriz ere Markel izatera itzuli daura ere. Oia Markel, oia dana euskeraz, bai. Egingo dugu errepasoa iruditzen bazaizu, 5 urte hoiena, ezta? Ze aipatu duzu zuk zer horrek ere, nolabait ere ikusi zenuela, amets bat gauzatzen zela, ez? Eta era berean bazen amets bihurtzearena, baina ardura ere baiz, ez da nola nahiko korrespontsalia estatu batuetan, ez, Antxe Ameriketan gertatzen den guztia kontatu beharra, ze lehen zerrendan esan dugun bezala gauza asko gertatu dira, hain denbora gutxian ere. Baina, erantzunkizunari sekulan ez diozuzuk beldurrik izan, ezta? Ez, niretzako erantzunkizune zan, eta beti izen nintzen oso konstiente, eta beti saiatu izen naz, alik eta simplien kontetan. Azkenien zuzauzenien murgildute eguneroko tasunien eta beste herrialde baten, igual ez tozu kontuten hartzen Euskal Herrizen dauenak ez da bela segiduten hango politikien egunerokoa minutuz minutu. Orduen, saiatu bihar zara dana alik eta ulerterra zen eitzen, eta hori izen da saiatu nazen eitzen. Jakinda gainera, era berean, hango presidentek, hango buruek hartzen dituzten neurri eta erabaki asko direla, gero mundua bera baldintzatzen dutenak, ez da? Bai, nik esaten dut, master bat egin dutela, ez dotein berba bakarrik estatu batuetako kontueri buruz, azkenen tokei azte mundu mailako gatazka guztizeri buruz berba itxi, eta bai, izen da master bat. Forutik atera, forutarra zarelako zu, zaizema biztale dituen foruk. Foruk 1000. 1000, eskaz. Eta New Yorkek 8 milioi. Eta 8 milioi. Bai. Alde handi xamarra igertzen da. Bai, itzela. Nik beti esaten aben, izan ni bizi nintzen eraikinien dauzela, forun dauzen beste biztanle, bai, aldaketa itzela. Bai, anetxeak bakiu gainera goiti berakoak eta oso luzeak eta altuak izaten direla, baina beste etxe batean ere zuk demora desente pasa duzu, edo tarteka bintza joaten zinen etxe zurira. Bai, etxe zurira. Napar batek ere egitakoa, ze hori ere zuri entzunakoa da, lehenengo harria napar batek jarritakoa. Napar batek ipini ban, eta bai, hasieran lehenengo biderrien sartu nintzen nien etxe zurira, emoten ban, pelikula baten hauela, ez da? Azkenien beti ikusi izen dugun etxe zuri hori, baina bai, oso politxe izen da. Eta bertako maizterrarekin mano-mano egoteko aukerarik ez dakit izan duzun, ze aitortuko duzu, Amaia, sortea bai izan duzula, Trumpek saltxa hundia eman duzula. Bai. Beste aspergarriago baten alboan edo bintzat, Trumpekin aspertzeko betarik ez duzula izan. Bai, baina Bidenek agurre esan dozten, ze justo nire azkenengo zuzenekoa estatu batuetatik einaben etxe zuri barrutik, eta esan egon iragarritze, baina egun horretan justo nik zuzeneko eukin eta ordu erdira Bidenek konboke ban prentxaurreko bat, eta ez da izetan normala. Normalien ez deuz prentxaurrekoak emoten. Eta einban ganera etxe zuri barruen. Orden ilan egon nintzen da, zanaren, ezinaz joan estatu batuetatik azken prentxaurrekoa. Eta benetan ez naben einbier lanik, zeian nire lana baina ordurako. Baina esaten dut bitzu, Biden be agur esaten etorri da, ganera etxe zuri barruen pasioatatik alizen ginen joan, eta agur politxe izen zan. Bai, agur esateko itxura gehiago dauka Bidenek, Trumpek baino. Zuk biak ere alderatu
imaginatu ditzazkezu, pentsatzen dut kazetari lanetan aritzeko batekin errezagoa izango zenutela bestearekin baino, ez? Bai, oso ezberdinek izan ziren. Trump zan oso esplosiboa, Trumpegaz egoten ginen oro Twitterrera konektetaz, igual goizaldeko ordu bizdetan, bomba bat botaten ban Twitterren, eta derrepente, moten ban munduen amaieri edatorrela, ezta? Eta Trumpegazan oro lanien egotie, baina orden barik. Baidenegaz, lan gitzitsua hoitzen dugu, estabelako generetan Trumpen beste notiziz, Trumpek jakin ban zelanein oro komunikabidietan egoteko, eta gero Bidenek deko oso orden eta informazioa nundik eta zelan bideratu. Orduan, egunero dau prentzaurreko bat beran bozera mailiek emoten da bena, eta badakigu informazioa hortik etorriko dela. Eta maizter aldaketa hori gero gizartean ere igerri aldezu, aurren pareko aldaketarik izan denik? Bai. Ni justo Washingtonen egon nintzen jajak badakizu egun batzuk tardegu genduzela jakitzen nok irabazi ban, eta Washingtonen egon nintzen oso hiri demokratie da, eta jenti etxaloka izan kalien bozinak eta holan jakin zanien Bidenek irabazi bala, eta azkenien herrialde mailan aldaketan dize igerri da. Geroan harrapatu zizuen ere, beste mundu mailako albiste batek, ez da pandemiak. Bai. Guk gero horrek hemen gertutik edo etxetik bizi izan duguna, baina karo, zuk kontatzen duzu hori, munduaren erdigunean nola gauzatzen ari den, jakinda gainera zure etxekoen gandik ere, ez dakizen bat 1000 kilometrora zaudela. Claro, New York zan pandemian epizentroa. Bai, aldi berien, nire bilurre esan ni pandemian epizentroan egotie, nire bilurre esan nire gurasoak 5.700 kilometrora egotie, zeuzerre pasetien nire familizeri eta ezin etorri izetie, ze momentu horretan mugak zarratute egon ziren, eta jakin gendun, bueltetan baginen, ezingo ginela barriro joan, eta izan zen oso gogorra. Kazetari moduen gogoan garrize, pandemia bat bizi eta kontetako aukeri eukitziez, ganera herrialde bakotxak beranerara funtzionetan ban, eta bakigu Trumpek pandemian zelako geuzak esan eta egin bazen, lisiba edan, eta horrek danak, orduen momentu eta joko handize emoman, kasetari moduen, baina gero, klaro, arlo pertsonalien be gogorra. Bai, gordina izan zelako, ze milioi bat hildako ez, zeuden ez, estatu batuetan. Eta ikusten gendu zen, adibidez, New Yorken egon ziren hildako gehizen hasierako hilabete horretan, eta ikusten gendu zen, gorpuek egon zirela fosa komunetan sartzen, ospitalan atariz egon zirela kamioi izozkaiuek, ez biela ukilekurik ja morgietan gorpue gordetako, orduen, klaro, esan momentu bat, kontetan gendun, eta esan egunero, ez dakizen bat hildako, eta hurrengo gunean geiz dau, hombre. Gogorra da, azkenen kasetariz gara, pertsonape bai. Bai, jakin da gainera zu bain zuzen ere pertsona oso sentibera zarela, hori jakin badakiulako, pentsatzen dugu ere beste momentu gogor bat izango zela zuretzat Pablo Ibarren familiarekin bizi izan zenuena, ez da? Ze ia prozesu guztian, zu izan zinen, familiako bat gehiago, ez? Bai, azkenen, klaro. Bai, gu Pablo Ibarren epaiketan egunero egoten ginen beran zenidiekaz, eta ikusten zendun oso gertutik euren mine, eta gero ikusi gendun, bai, epaiketan gauza arraro asko egon zirela, orduen bai oso gogorra izan zen bat, ez be, gu egunelako epaitegiko pasilloatan eta familize hor ikusten gendulako negarrez.